Bueno, hasteko eta behin eskertzen dizuegu, gaur hona etortzea. Batera hiritar ekimenaren izenean ikusten duzue, ordezkaritza bat bildu garela gaurkoan, eta halako atariko moduko bat egiteko helburuz, gogora ekarri nahiko genizueke, batera badela Euskal Herria anitz hori ordezkatu nahi duen ekimen hiritar bat, helburu zehatz batekin, euskalduntasuna aintzat hartzea, aitortzea, eta nolabait berriz ere goraipatzeko aukera hori eskaintzeko bidea urratzen hastea, ezta? Edo bidea urratzen segitzea, ez da gauza berria, aberri egunaren ospakizuna, egia da garai ezberdinetan batuago edo ez hain batuago ospatu izan dela, baina nolabait mantendu egin dela. Tira, gure helburua bada, mantentze horretan, ekarpen bat egitea, eta nolabait bide horretan jauzi batzuk ematen joatea, ezta? Iaz, esaterako Euskal Metropoli handi horretan, Bilbo handian elkartu ginen, Kanpo Elizioetan, eta aurtengoan berriz, Donostiara gatoz, bagatoz nolabait esatearren Euskal Herrian ipar parterantz, eta jauzia eman nahi dugu, ez bakarrik kopuru aldetik, baita kualitatiboki ere, ezta? Bagoaz ekitaldi jendetsu bat ospatzera, antolatzera, euskal kultura, euskal hizkuntza, euskal izana erdigunean izango duena, eta euskal jendartearen ordezkaritza zabala biltzea erronka duena, ezta? Izan ordezkaritza euskal erakundetakoa, euskal jendarteko, ordezkaritza ahalik eta zabalena biltzera bagoaz, helburu horrekin, ezta? Bat eginez, batera, Euskal eguna, aberri egun hori ospatzeko gure ekarpena egitaldera. Aniztasunetik Euskaldun guztiok batera ederki asko ospatu dezakegulako Euskaldun izate hori. Eta orduan, gaurko hitzordua honen helburua ere bada, dei hori luzatzera, eta beraz gaurko bozeramailei hitza emango diogu, bai? Bai Mireia Epeldek eta baita Xabier Euskitzek ere, lehen hitzartzean azalduko digutelako aurtengo hitzordu horren garrantzia zein den, eta hitzordua zen egunetan izango den gainera. Beraz, nahi baduzue, Mireia eta Xabier, hasteko eta behin, zuen nahi da hitza. Eskerrik asko ekina. Egunon. Aurten ere, aberri egun bateratua aldarrikatu nahi dugu. Inoiz baino ozenago, Euskal Nazioaren oraina eta etorkizuna desberdinen artean eraikitzen jarraitzeko ahalmena eta borondatea egon badagoela adierazi nahi dugu. Iaz, Bilboko Campos Elíseos antzokian esan genuen, jauzi bat eman nahi genuela aberri egunaren ospakizun bateratuan. Apirilaren 11an, ostiralarekin, Donostiako kursalean, hitzordu bateratu bat izango da. Herri gisa elkartzeko hitzordua. 9 egun lehenago, aberri egunera eramango gaituen astea zabaldu nahi dugu, ekitaldi berezi eta indartsu batekin. Ekitaldiaren oinarria pieza kultural bat izango da. Ikuskizun artistiko batean, hainbat sortzaileren pentsaera eta ideia eszenikoak batuko dira. Han izango dira, besteak beste, Manes Fuchs, Lore Agirre eta Martxel Rodríguez. Geroxeago emango izkigu Manesek berak xehetasunak. Guk gaur Euskal Herria batera ekimena antolatuko duen ekitaldi honen garrantzia azpimarratu nahi dugu. Duen zentzua. Eta egiteak berak igortzen duen mezua. Batez ere, aberri eguneko momentu bateratu honen garrantzia nabarmendu nahi dugu. Aberri eguna ospatzea ezinbestekoa da guretzat. Nazio baten parte izatearen harrotasuna eta ospakizunaren eguna. Aberri eguna nazioa garela ospatzeko eguna da, guztiaren gainetik. Euskal nazioa badela adierazteko eguna. Modu bateratuan antolatzea ezinbestekoa da guretzat. Bateraren garrantzia. Batera ezberdinen artean. Batera lurraldeen artean. Batera herri gisa etorkizuneko erronken aurre egiteko.
Batera herri eraikuntzan, instituzioetan eta herrigintzan gauden askotarikoen artean. Ikuspegi horretan, dei egiten diegu Euskal Herria aintzat hartzen duten eragile guztiei eta herrigintzan aktibo diren horiei eta gonbidatuak izango direnak etortzera eta batera elkartzera. Ekitaldian egoteak mezu bat igortzen dielako euskal jendeari eta munduari. Hemen badago herri bat. Askotariko ezberdintasunekin, bere nortasuna eta etorkizunarekiko konpromisoa azaldu nahi duena. Bagarela eta izan nahi dugula. Europan nazioen erabakitzeko eskubidea eztabaidagai den honetan, are garrantzia handiagoa du gu ere munduaren aurrean baden eta izan nahi duen nazio gisa azaltzeak. Etortzeak berak, besterik gabe, beste mezu bat edatuko du. Garena ospatzea eta izan nahi duguna aldarrikatzea. Aberri eguna denona da eta denok ospatu behar dugu. Aberri eguna euskal gizartearena da. Eta dei egiten dugu, aberri egunari dagokion garrantzia eta instituzionalizazio maila eman dakion, eta baldintzak sor daitezen ospakizuna zabaltzeko eta denok batera ospatzeko. Agur bero bat eta mezu bat konpartitu nahi dugu 8. herrialdeko euskal komunitateko kideekin, euskal diasporako kideekin. Egoera desberdinetan Euskal Herritik kanpo egon arren, askok euskal komunitatearen bateratasunean partaidea sentitu nahi dute. Beste euskaldunekin lotura izan nahi dute. Aberri eguna norberak bere inguru edo komunitatekoekin zerbait ospatzeko aukera bat da. Baina aldi berean, beste euskaldunekin konektatzeko heldulekua, zerbait handiagoaren parte sentituz. Bioakie, aitortza haiei ere. Diasporaz ari garela, Carlos Etxepare baina bozera maila hobeagorik ezin dugu izan, beraz, Carlos, zure txanda da, zure da gai. Egunon. Un año más queremos reivindicar una berrieguna conjunto. Más que nunca queremos manifestar que existe la capacidad y la voluntad de seguir construyendo el presente y el futuro de la nación vasca entre diferentes. Como dijimos el año pasado en el Teatro Campos Elíseos, queríamos dar un salto en la celebración conjunta de la berrieguna. Por eso, este viernes 11 de abril, en el Cursal de Donostia San Sebastián, tendremos una cita conjunta como pueblo. Será 9 días antes de la berrieguna, porque queremos llegar a esa fecha mediante un acto potente y diferente al de los demás. La base del evento será una pieza cultural, un espectáculo artístico en el que se unirán la mentalidad e ideas escénicas de varios creadores, entre ellos Manes Fuchs, Lorea Aguirre y Marchel Rodríguez. Para hablar de ellos, Manex está también entre nosotros y nosotras. Por nuestra parte, queremos subrayar la importancia de este evento que va a organizar Euskal Herria Batera, el sentido que tiene y el mensaje que transmite. Sobre todo queremos mencionar la importancia de este Aberri Eguna conjunto que celebraremos. El Aberri Eguna es imprescindible para nosotros. Es el orgullo de formar parte de una nación y un día para celebrar que, por encima de todas las dificultades, somos una nación. Un día para expresar la existencia de la nación vasca. Organizarnos de forma conjunta es vital para nosotros. Es esencial remarcar la importancia de la unidad entre diferentes, la trascendencia de funcionar conjuntamente entre territorios, juntas afrontando los retos del futuro como pueblo, juntos en las instituciones y en la pluralidad de quienes estamos inmersos en la construcción popular. Desde esa perspectiva, hacemos un llamamiento a todos los agentes que reconocen a Euskal Herria y a aquellos que son activos en la construcción de nuestro pueblo y que serán, por supuesto, invitados a acudir y a unirse. Porque su presencia en el acto lanza un mensaje a la sociedad vasca y al mundo. Aquí hay un pueblo con diferencias diversas que quiere expresar su identidad y su compromiso con el futuro. ¿Qué somos y queremos ser?
En un momento en el que el derecho a decidir de las naciones es objeto de debate en Europa, es aún más importante que nosotras también aparezcamos ante el mundo como una nación que es y que quiere ser. El hecho de asistir al acto tendrá implícito otro mensaje: celebrar lo que somos y lo que queremos ser. El Aberri Eguna es de todas y así debemos celebrarlo. El Aberri Eguna es de la sociedad vasca. Hacemos un llamamiento para que el Aberri Eguna se otorgue la importancia y el nivel de institucionalización que le corresponde y para que se creen las condiciones para que la celebración se amplíe y se celebre conjuntamente. Asimismo, queremos compartir un cordial saludo y un mensaje con los miembros de la comunidad vasca del octavo Rialde, con la diáspora vasca. A pesar de estar fuera de Euskal Herria, en diferentes situaciones, muchas y muchos quieren sentirse partícipes de la necesidad de unificación de la comunidad vasca. Quieren tener vínculos con otros vascos y vascas. El Aberri Eguna es una oportunidad para celebrar uno mismo con los de su entorno o comunidad, pero al mismo tiempo un asidero para conectar con otros vascos sintiéndose parte de algo mayor. Nuestro reconocimiento también para ellos. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Carlos. Ia esan, Euskal Diasporaren eredua bada, Nafarroa eta Argentina nola lotzen dituen, eta baterak ere, bere eskertza, bere partaidetza benetan garrantzitsua delako, eta ondo aipatu duen bezalaxe, era digital honetan, aro digital honetan, Euskal komunitate digitalak globalizatuta dagoena diaspora zer esan. Euskalduntasunaren egun hori zeinen garrantzitsua eta inoiz baino zabalagoa den honetan, ezta? Eta bukatzeko aipatu dizuegu, Manes Fuchs gaur gure dugula, garrantzitsua delako aurten Aberri Egunaren ardatz hori badelako euskal hizkuntza eta kulturan oinarria duen kultur sorkuntza eta obra bera, ezta? Beraz, Manes, zuk zer horrek inor baino beto azalduko duzu. Saiatuko naiz bintzat. Mila esker. Bai, Euskal Herria baterako kideak etorri dira gure gana, hau da kulturgintzan gabiltzanun gana, ea guk zer esatekoa genuen horren inguruan eta lekua eskaintzera. Begira, saiatuko naiz bi hitzez erraiten agertuko dugun edo ekitaldi horrek ze mami eskainiko duen. Esaldi bakarrean esan daiteke, Euskaldunon aberria Euskara da. Euskara da gure aberria. Hori esatera goaz. Hortik aintzina, definizio luzeetan galdu gabe zer den nazio bat, zer den aberri bat. Bueno, kontzeptuak dira, nazioa kontzeptu bat da, familia kontzeptu bat den bezala. Eta orduan, saiatzen gara, gure euskal familia hori euskara bere oinarri duen familia hori oholtzara eramaten. Orduan, errantezakedana da Lorea Agirrerekin testu bat idatzi dugula, eta Martxel Rodriguezek dantzari taldetxo bat bilduko du, eta baitare kantari eta antzesle zonbait izango dira ekitaldi horretan. Izenik ez dizuet errango eta ez dizuet ez da ere errango zehatz zer ikusiko duzuen, horrelakoak gira sorpresa mantendu nahi dugu eta ikusmina ea areagotzen duen horrek. Baina bai, txiriko datuko ditugula Euskal Arte Dramak berezkoak dituen 3 adieraz molde, bata dantza dela, bestea hitza oholtzara eramaitearena, eta 3. kantuarena, gure euskal kantutegiak hori besterik ez duelako erraiten, euskara dela gure aberria. Eta aberri horretan denak ongi etorriak direla, beti ere euskara denean gure nortasunaren funtsa horixe.
Esan da bezala, gaur bateraren iragarpen hau egiteko batura gara hemen, bozera mailak, Mireia Epelde eta Xeber Euskitze, Carlos Etxepare, guztiak bateraren partaide, eta nola ez, Manes Fuix eta berak aipatu den bezalaxe, Lore Agirrerekin batera, sortzaileain baten obra ekarreko dutenak. Aprilaren 11ean izango da hori, aberri eguna, baina 9 egun lehenago izango da, baterak nolabaiteko oinarria zabaldu nahi duelako, eta bide hori urratu dezaten eragile erakunde guztiei bidea zabalik utzi eta nolabait auspotzeko lana egin, eta bide horretan urtero bezalaxe ohorezko momentua izango da, iaz Bilboko kanpo elisioetan egin zen bezalaxe, eta ondotik izango da ekitaldi jendetsu hori, eta goi mailako ordezkaritza biltzeko helburua duen ekitaldi jendetsu hori. Beraz, galderarik ez dakit ote daukazuen, zalantzaren bat, gurantzuteko presto, nik esango nuke nahiko xea azalduta dagoela dena, baina kaso zalantzaren bat, edo beste. Ondo, ezta? Alaxe, mila esker etortzagatik.